Kaialin. Apa. Arratsaldeon, zer moduz? Ondo? Ondo zaude? Etorri. Apa, Kaialin. Aupa. Eskerrik asko. Exeri, hortxe zulekoa zuretzat. Hementxe. Kaialin, lehendabiziko orduan hitz egin dugu iragana berriz ere orainera itzuli duten artistekin. Zuk ere esan genezake Moiorekin horrelako zerbait egin duzula? Bueno, nik bai gokatzen duen memoria historikoaren baitan, ez? Azkenean liburu hau batzutan, gai batzukin ez gaude ohituta horrela tratatzen, baina bada gure komunitatearen memoria eta historia, ez? Eta bai, atzera begiratze ariketa bat da gai. Hemeretzian argitaratu zenuen Moiorena euskeraz, esan dezagun, 24an gaztelaniara itzuli duzu. Moio zen Aimar Elosegi Ansa, nor da Moio? Zuretzat nor zen Moio? Moio, karo, pertsonalki galdutan ere lagun handi bat, ez? Liburuari eutxita hori gehi Aimar zen 21 urteko mutil trans bat, gazte bat, hernaniarra, eta 2007an bere buruaz beste egin zuna, ez? Eta hortik abiatzen da baita ere, ez? Liburuaren zer gaitia, ez? Bai nire laguna hor dago, baina bai dago bere heriotzak eta bere suizidioak kasu honetan utzitako guzti hori, ez? 2007an egin zuen, bere buruaz beste, eta zuke liburua 10 urte pasatu ondoren, esango dugu, idatzi zenuela. Ze izan zen dolua pasatzeko modu bat, Kaialin? Bai, juntatu zian bi gauza, ez? 10. urte horren hortan, nik neuk sentitu nuen dolua etzeola inaragi bizitan, esango genuke, ez? Zeola itxiera fase bat. Baina aldi beren, sentitu nuen isiltasun handi bat neukala nik behintzat gaian inguruan, ez? Orduan, hor oreka bat, ez? Nola mina jeisten joan dan, baina realidade hori ere isiltzen joan dan, ez? Eta horrek beldurra handia eman zian, ez? Momentu batean oso soziala eta publikoa izan zen heriotza bat, eta herri bat aktibatu zuna, nola zitekeen 10 urte beranduagoan isilik egotea, ez? Eta bi gauza horien artean, bueno, hasteko jendea entzuteko gogoan eukan horretik elkarrizketak, ez? Eta besteek nola bizi duten ikusteko gogoa ere bai, ez? Apirilaren 23 batean gertatu zen, zu nola gogoratzen duzu egun hura? Bada beste ariketetako bat liburuan da ona, gogoratzearena, ez? Nik nebulosa izugarria neukan sentsazioa eukidet, ez? Urte askotan, baina baita ere gauza batzuk oso argi gogoratzen ditun, eta konpartitzean, kolektiboki konturatzen zea, bai badaukazu narrazio bat, ez? Eta gero badola osatze bat, ez? Eta egun hori astelen bat zen, ez? Ni Bilbon bizi nintzen, Bilbon ikasten nun, eta dena oso normal juntzen dei bat jaso nun arte, ez? Eta dei hortatik aurrerakoa da azten dana, bueno, aztakit ez olako laino baten biltzen, ez? Eta badalako nire bizitzan aurrez eta ondoren bat markatu duen egun horietako bat, ez argita garbi. Kaialin, liburu hau ez da biografia edo autobiografia bat, ez da jendea elkarrizketatu duzu. Besteen ahotsak bildu dituzu. Bai, hori argi neukan hasieratik eta bai, bueno, Aimarren gurasoekin geratuta esanien, intentzio neukanean pixka bat ja liburu formartzen hasi zanean edo, etzela Moio nortzen azalduko zuen liburu bat, hori geratzen da maite eta ezagutu genuen nontzat, ez? Naiz eta irakurtzen duenak, bueno, jakingo duen gutxi gora bera zerbait bere buruz, baizik eta interesatzen zitzaidan, bere heriotzak eta heriotzaren ondorengoak nola eragin zigun, ze erabaki eman gintuen hartzera, ez? Gizarte bezala, kasu honetan Hernanin kokatzen dut, baina izan ziteken Euskal Herri mailan ere, eta ze irakaspen emantzizkigun, ez? Ze ikaspen egin genituen, trans gaien inguruan, suizidioan inguruan, eta ze ardura kolektibo, ez? Pixkat hor zentratu nahi nun. Egia da Moio presente dagoela, eta ezinbestean berari buruz hitz egiten degula, baina gehiago berak hartutako autu horri buruz, ez? Kaialin, orain gaztelaniako bertsua aurkezten ari zara. Bai. Ze aldatu da euskeratik gaztelaniara edo ze aldatu da 5 urteotan, nahi bali baduzu? Bueno, lehenengo, itzulpenarekin hasi ginean, Irati Iturritzak itzuli du, eta lau eskutara egin dugu egia esan, berak egin du lan, gauzak dian bezala, baina bai tonua eta bai hainbat gauza, bion artean ditugu, ez? Eta gauza batzuk problema direnak itzultzeko, baina berri honak ere badiranak, ez? Adibidez, terminologian aldaketak egondu dira, ez? Lehen transexualitatea esaten genion guztiari, orain trans pertsonak, trans errealitateak hitzen dugu, bueno, aterkia zabaltzen doalako, ez? Hori bat esatearren, ez? Baina baita ere tartean, estatu mailan, estatu espainolean lege bat egondu da aldaketak enditunak, edo oraintxe bertan beste bat EAN, ez? Orduan, hori guztia bada nolabait zerbait
bueno, ona edo aldaketa positibo bat, baita ere aldaketa negatiboak, ez? 19 idazten unean, etzegon reakzionarismo guzti hori hain bizirik, eta ere gutxiago feminismoaren izenean, ez? Ustezko feminismo baten izenean, ez? Hori guztia etzegon, ez? Hori, bueno, ez erderazko edo gaztelaniazko bersio hontan hori ere jaso nahi izan dugu nola baite, ez? Prologoan beste zehatzuk sartuta, ez? Eta baita ere, memoria aldetik, liburu honek euskeraz ekarrizuna zen, kasu honetan Hernani maia, baina gaur egun badaukagu kale bat, ez? Hernani erdian, Aimarren izena daramana, ez? Eta hori memoria kolektiboan oso importantea da. Eta hori ere liburuak ahalbidetu nola baita, ez? Orduan, bueno, pixkat hori bai sartu dugu trampa pixkat egiten liburuan. Katialen, Madrilen eta Bartzelonan izan zara dagoeneko liburu aurkezten, nolako harrera izan du? Hombre, niretzako oso berezia dian bi iridia. Bartzelonan bertan ikasi nolako masterra eta baita ere nire militantzia eta aktivismo transfeministan ere etxea izan dalako zentzu handi baten, ez? Eta antopatzea, ni gerora moio eta gero ezagutu nituen transpertsona guzti horiekin eta konpartitzea bere garaian ezagutzen zuten historia batez, baina orain gaztelania medio irakurri dezaketena oso berezia izan da, ez? Bueno, hauek ere Iruñan eta ere badira, Iruña eta Gasteizen ere egondu naiz. Baina egia da Bartzelona eta Madrilen, ni harritu nahuela, guretzako hain lokala dirudien historia bat, ez? Hernani kokatuta edo Euskal Herrian, ikustean nahiko puntu, etze gustatzen termino, baina universala edo zabalagoa dula, ez? Eta oso ondo iristen dela, eta jende asko unkitu izan dula, eta asko pentsara zidioela, eta ni oso pozina oso politak izan dira, gaina oso berezik izan dien aurkezpenak ere. Eta kanpoko esperientzia horietan, esango zenuke trans mugimenduaren inguruan testu inguru desberdinak aurkitu dituzula? Hombre, batik bat esango nuke hiria handia diralako, ez? Osea, hor beti badakigu eta gainera ja ez transpersonentzat bakarrik, baizik eta LGTBI kolektiboko ageranontzat hirietara joatea, exilioa deitzen zaion hori nahiko joera eta arnasgune da, ez? Eta horrek ahalbidetzen du mugimendu horiek gehiago garatzea, jende gehiago egotea, eta bar, ez? Hala ere nik uste dut 2007 hartatik, baina baita 2017 hartatik ona, Euskal Herrian bertan ere egoera aldatu dela eta badagola kolektibitate gehiago, badagola hausnarketa gehiago, eta pentsatu net espazio bizigarri gehiago ere bai, ez. Lehen erreakzioa ere aipatu duzu, eta ez dakite ibilbide guzti honetan, esate baterako aurkezpen hauetan, topatu ote duzun transrealitatea urrutiagotik bizi duen inor, ian norbait hurbildu zaizun edo nola gonbidatuko zenituzke irakurtzera? Beitu, euskarazko liburuarekin ez ditut kontatu, baina aprox bat egin hone lehenau eta 50 bat aurkezpen egindakoa naiz Euskal Herrian zehar. Ez da esaten harrotasun batetik, baizik eta bada liburu bat deitzen hauten leku orora jo naizena, ez? Ikustetelako funtzio bat betetzen dula, eta jo naizen leku bakoitzetik bueltatu naizelako satisfazio oso handi batetik. Ez pertsonala, ez idazle bezala, baizik eta gehiago aktivista puntu horretatik. Badu lan pedagogiko bat, ez? Eta ikusi dut, adin, genero eta uste desberdinetako jendea inguratzen liburu ontara, eta beraz, transrealitatea ezagutzera, ez? Irakurre talde askotan egona naiz, adineko pertsona daudenak edo emakumea daudenak, eta oso modu errazean gerturatu dienak, ulertu dutenak eta aldatu diena zer pentsatu, ez? Eta hori da satisfazio bat, liburuaren helburuetako bat zena, ez? Eta baita ere pasatu zait, transrealitateen inguruan, ez da esango erretxazorik, baina bai distantzia bazun jendea gerturatzeko balio izatea, ez? Eta nik uste hori dela horretarako jasotzen ditugula gauza eta horretarako zabaltzen jarraitzen dugula, ez? Eta zabalpenari begira aurkezpenekin jarraituz, ostiralean Bilbon Lasinsorgan izango zara, zorrutan izango da, konta iguzu, gonbidapen bat eguzu. Oantxe harrapatzen hau zu, esango nuke zazpietan dela, bai, zazpiak aldera, ez tala sare sozialetan eta behiratu ezakela, zazpietan, bai. Baita, ogondi dauka, Sinsorga bezalako espazio batean gainera aurkeztekoa, ez neuka lotuta, baina bronka daitu zetan da, zein behar damen aurkezteko. Eta berezia izango da, Brian ekin noalako, Brian liburuan elkarrizketatzen duten pertsona bada, hernaniarra da, transa da, gaztea da, baina zan are gehiago lehenengo aldiz elkarrizketatu nunean. Eta bada, jende askok liburua bukatzen dunean, asko maite dugun pertsona bat, ez? Eta nik ere bai. Eta banukan gogoa berekin egiteko eta azkenean bere esperientzietik ere zabaltzeko hau, ez. Moi hori buruzari gara izketan, baina oso okerrez baldin bagaude, 2018an Ondarrun
Ekail Lersundik ere bere buruaz beste egin zuen. Ez dakit orduan berria jaso zenuenean, zuk liburu hau idaztea bazenuen buruan, hortan ari zinen nola jaso zenuen berri hori? Horatzen dut perfectamente, ze liburua egiteko Tene Mujika beka eman zidaten, eta eman zidaten hilabete lehenago edo, ez? Eta ni orduako ja banio hien bidea hartuta, baina izan zen sekulako golpea, ez? Azkenean, nahiz eta zu doluaren beste leku batean egon, gorputzeko memoria alakotxekoa da, eta horatzen dut berbizitze bat bezala, empatia izugarri bat herria eta familiarekiko, amorrua ere bai, zen planteatzen ari nintzena beka horretan zan, 10 urte beranduago, Moiorena eta 10 urte beranduago, transpertsonentzako bizigarriagoa zen Euskal Herri batean biziote ginen, ez? Eta dena erori zitzaiten, eta egia esan proiektua gelditu nun denbora baten, enekilako nondik berrartu, oso presente zegoen, eta gainera liburua irakurri ezkero, ia uste elkarrezketa guztietan aipatzen dela Ekail Lersundi, ez? Eta nik uste dut Euskal Herriko Memoria Kolektiboan desgraziz, baina beste pertsona importante bat izan dela, ez? Moio eta Ekai gizartearen atzerapenaren prezio ordainezina dira? Eta prezio garestia, ez? Nik uste dut askotan gauzak ikaste ditugula, eta Maialen Lujanbiok esaten du liburuan eta bertso batzutan ikaspenak prezio garestiegian ordaintzean metafora dela hau, ez? Eta Ekairen kasuan berdin, ez? Berak eskatzen zuen ormanatualizatearenago eta hainbat pauso ematea, eta hau guztia aldatu zen bere suizidioa eta gero, ez? Eta horre iritsi beharrak ematen du, bueno, atxekabea handia, ez? Horregatik, adibidez, EAeko oraingo legea badu bere garrantzia aurreratu egin dalako, jada egiten nahi dian eskakizun batzuetara inork ez dakit, ez? Ez da, ja bere buruaz beste egin behar, baizik eta inor sufritu behar izan gabe, ez? Azterkeriari. Beraz, zuk uste duzu, liburua idazten ari zinenan edo hasi zinen hartan buruan zenuen Euskal Herri biziegarriago bat agian orain badaukagula? Bidean gaudela esango nuke oraindik, ez nien ez pertsona trans bat, eta uste dut hori ez dakit lehen pertsonan hobeto azalduko duela egunero, ez? Transfobia bizitzen duen norbaitek. Bai nik uste detena da, begira aldatzen ere hasi behar degula, ez? Ez dela kontua trans pertsonari begiratuta bere gorputzen hasi eta bukatzen den arazo bezala ulertze hau, baizik eta pixkat begira zabaldu eta besteok ere genero arauak nola errepikatzen ditugun eta nola mantentzen ditugun begiratzea eta alba da pixka bat aldatzea ere, ez?